Ingeles filologian lizentziatua, gaur egun Mondragon Unibertsitateko eta Ordiziako Jakintza Ikastolako irakaslea da. Eta azken urteetan, hizkuntzen irakaskuntzan, tresna digitalak integratzeari ekin dio. Maitek aktivista ekintzailetzat jotzen du bere burua. Eta benetan horrela da, ze alde batetik bestera dabil, bere ideiak, baliabideak eta proposamenak zabaltzen. Batzuk aipatzearren, Euskadi Irratiko Amarauna saioko blogarien tarteko kolaboratzailea da, eta hainbat unibertsitate berritzegune, jardunaldi eta bestelako foroetan ibiltzen da. Hitzaldiak eta ikastaroak ematen. Teknologia berriak irakaskuntzan integratzeko proposamenak egiten. Batipat euskera eta hizkuntzen alorretan. Maitek hainbat sari irabazi ditu. Batzuk aipatzearren 2007ko internet argia saria, bere ikateroak blogagaitik, Estatu mailako lehengo espiral saria, Gelako blog onenari, Euskal Jakintza bloga hain zuzen be, oso interesantia. 2007ko diariobasko.com saria, Gipuzkoako web horri onenari, eta 2010ko Buber saria Euskararen sustapenaren arloko webgunerik onenari. Gaurkoan, Maitek, Iparra Nun, joerak, ikateak eta hezkuntza alorrean, hitzaldian, etorkizun hurbilera begirako pista baliagarri batzuk emango dizkigu. Bueno, hitzaldiak gutxi gora bera, hiru ordu lauden iraungo du, eta gero Maitek nahi du tarte bat utzi, galderak, zueken planteatu nahi dituzuen galderak erantzuteko. Maite, nahi dozunean, hitza zeurea da. Bueno, mi esker lehenengo, funtzionatzen du mikrofonoak? Bai, bueno, jazta. Bueno, hainez ikusten zuen arten jende mordo bat ezaune, eta oso pozgarri da niretzat hemen egotea, ze kao, ni hasi nintzenen beak esan duen, Josebak esan duen horretan guztian, lehenengo gauza, lehenengo tokia bisitatu nituenak, izan da Bizkaia, Getxo, Bilbon, berritzegune askotan, orduan zuetako eskola batzuetan ere ibilitanago, orduan bereziki etxean sentitzen naiz eta mila esker gonbidapenagatik. Gaur pixka bat askotan nibiltzen naiz hortik zehar hitz egiten gauza bati buruz, besteari buruz, Euskal Jakintzari buruz askotan aritu naiz, agian ezautuko duzue bloga, eta bar, ekimen batzuk, baina gaur nator hitz egitea zerbait ezberdinaz. Eta da, bai eman nahiko nuke, Josebak dion bezala, pista txiki batzuk, ba, gaur egun nundik nora doazen hezkuntza eta teknologia berriak arloiek uztartuta. Mikelek dena esan du, orduan zuzenen badauket jutea. Zederak aipatu ditu, nik aipatu behar nitunak, baina bueno, saiatuko naiz, beste ikuspuntu batetik azaltzen. Nire ibilbidea ez teu berri ez esango tabar, baina bai esan jakintza ikastolan hasi eta buka, bueno, ni naiz txikitan dantzari bezala, eta jarraitzete dantza, baina oso gutxi ia, eta orain gaur egun, zorte handi dauket, ze nire pasioa bihurtu da nire lana. Eta Mondragon Unibertsitatean nago, hango ikateak hezkuntza alorrean, aholkularitza lanetan, klaseak ematen masterretan eta bar, baina bereziki Mondragon MU Plus onlinen, onlineko taldeko kidea naiz, eta laguntzen diet fakultate ezberdinetako irakaslei, beraien online ikastaroak diseinatzen, eta niretzat hori luxu bada, ulertuko duzuen bezala ez. Egiten dut denbora guztian egon behar dauket, erne, zegertatzen den, ikateak alorrean, hezkuntzan, horretan denetan, eta hori da orain nire lana. Ikastaroan jarraitzen dut arte txiki batean, Euskal Jakintzarekin eta bar, baina nire jornadaren zatirik handiena beste horretan da, ordu nuain, zorte hori daukat, ez da? Bueno, azteko, nik esaten baizuet, oidenak jartzen balin baditugu, adidez, kolaborazioa, edukirekia, mobile learning, jokoetan oinarritutako hezkuntza, keinuetan oinarritutako hezkuntza, ezakit, beste hainbat gauza topatzen dezuela hor, zein esango zenute gaur egun, ezakit ezautzen dezuen Horizon informea, nik pixka bat, horietan horko tendentzia joerak, pixka bat erauzi ditut, ez, atera ditut zuen, zuei, azaltzeko edo. Zein esango zenuten aurten
dala, lehen hezkuntza eta DBH maila mundu mailan, txosten horren baitan, gehien nagusituko dan joera. Esan, bota, eh? A ber, animatu pixka bat, ze hor zuten dema guztin. Mobile learning, ez dakit, mugikorra klasetara, jokoa klasetan, bestelako kolaborazio tresnak, zein esango zenuten? Bai, gelan, zein joera nagusitu dala horizoniforme horren baitan, zein esango zenuke? Dana, ba, gaur egun, amabila betera toki guztietan edo implantatuko den teknologia. Bueno, lehenengoa normala da inok ez erantzutea, gero animauko zate, ez? Bai, venga, ba, gale, lehenengoa nik esango izuet. Ordu, nau da, informea horizontxostena 2009-2013 ez deudena irakurriko, zehortiken ere, ez dezu ondo ikusiko, baina, hor ikusten bari mazue komparatiba, hau da, lehen eta bigarren hezkuntzarako, eza, gero komentauko ditugu joera hauek, eh? Baina, 2013-an, eta ikusten dezue gorri markatuta daude, azken 5 urtetan oso nabarmena dalako joera, eta hementxe dagolako eta badirudi etorri dala geratzeko, izango ditzateke informatika odeian. Hau da, pendrive-en, eramatetik kontuak, edo eskolan uorrak erabiltzearen ordenetze powerpointak eta horrelako kontuak, badirudi, paus hori emango deula, gero kontauko deu zer dan hori. Eta baita beste joera bat asko nabarmentzen nahi dana ikusten dezue 5 urteetan ikusten dana da, mugikorrak eta mobile learning eta aplikazioen mundua. Gero itzengo deu horri buruz. Unibertsitate mailara pasatzen bagera, ikusiko dezue, informatika mugikorra ere aplikazioen mundua eta hori asko aidala nabarmentzen, eta 2013-an Mikelek aipatu duen MOOC hori, ikastar online, ireki eta masiboak. Hemengo norbaitek egin du oitako MOOC bat, doainekoa, saren, izena eman, eta hasi egiten olakon bat, edo orain diken ez dezue. Daude, milaka eta milaka ikastaro, doaineko, eta gero itzengo dugu horri buruz, eta horrek ze suposatzen duen, eta ze suposat dezakeen. Orduan, jende asko, saren ibiltzen geanok, ikusten dugu zerbait Twitter bidez, iristen zaigu adibidez, informazio bat, interesgarri izan itekena, eta esatezu ba, bueno, ikastaro hau daukezu egiteko aukera. Sartzen zea, lau asteko ikastarotxo bada, eta zuk ikasten dezu nahi dezulako, ez agiri bat. Gero, posible da batzuetan agiria lortzea. Baina normalen izaten da, jakimin hori asetzeko, nahi dezulako, profesionalki hobetu edo zure formazioa hobetu. Bai izango litzateke pixka bat idea. Lehenengo aldiz sartzen da, honetan guztian, horizon informetan, eta joan da, lehenengo tokira, hau da, esaten dana, egiten die tramoak edo urtebete baino gutxigon implantatuko direnak, 2-3 urtera aurreikusten direnak, edo 4-5 urtera, 4-5 urteko aurreikuspenarekin. Beraz ikuste zuen, unibertsitate mailan, la bomba izan dela MOOC horren kontua. Eta jende guzti, horri buruz ari da hitz egiten sarean. Eta gero, asko hitz egiten ari da, unibertsitateetan, tableten erabileraz eta mugikorren erabileraz. Bueno, hori, ikuspegi bat egiteko, baina gu zentratuko gera honetan. Egin detolako erauzketa bat, eta lehen hezkuntza eta DBH-en eta unibertsitatean bakar-bakarrik azken 2 urteetan. Orduan, horiek pixka bat gehiago zabalduko ditugu, eta bai gustauko litzaidake edozein momentutan, balimako ez du edozein galdera, edozein gauza, ba galdetu lasai. Esaten da, informa horrek esaten digu, urte bete baino lehen, eta orain hemen egon litekena ja, dala. Bai, lehen hezkuntzan eta DBH-irun, 2013 nagusitu da, odeian esaten izuen bezala, odeian lan egitea. Bigarrena, mobile learning edo delakoa. 2 urtera ikusten da grafika horrek adierazi nahi du analitika, datuen analizia. Eta open horrek eduki irekiak. 4-5 urtera aurre ikusten da azken informearen arabera, irudei inprimagailuak, ez dakit inok ikusi duen irudei impresoraren bat, inprimagailuren bat, nik eukinun aurreko batean, olako jardunaldi batean ikusteko aukera, eta bestetik laborategi virtualak edo urruneko laborategiak. Hoik dira, hola pixka bat argazkia ikusteko lehen hezkuntzan eta DBH-en. Eta unibertsitateen 2013-an izango litzateke esan deun MOOC hoiek, tabletak, jokoetan oinarritutako hezkuntza, datuen analizia, eta pixka bat luzera xiego begira, irudein primagailuak, eta ikusten duzue.
wearable technology edo deitzen zaiona dela, soinean jantzita eramatea eta interaktuatzea horrekin. Adibidez, dauke txaketa bat, eta honek ematen du datuak, egunean zehar, zenbat ibili, zenbat kilometro egin ditu da, zenbat ezakit izerri egin dudan, ia tentsioa nola auketen, edo ze ikasi dudan, horrelako gozak. Eta ez da Tom Cruise-en pelikula batekoa, eh? Osea, hoi existitzen da. Ordu, bueno, lehenengo salto txikia. Odeian lan egitearena, ia denak dakigu zer dan. Zuek zenbat zentro, guain ja erantzungo jazu, zenbat zentro daude hemen odeian lan egiten, eta odeian lan egitea esan nahi du, informazioa internet, bueno, sarean dago, orgoran dago, ez dauke gure ordenagailuan, eta adibidez hemen implementazioa oso oso ongia da, Euskal Herria horretan oso gertu gaude horretatik, zeie ikastetxe askotan, dago Google Apps for Education, hau da, Google-eko paketea, bai korreoarekin, bai Google Sites egiteko, bai, Google Drive, Google Presentations, bota, altxabesoak, bai ez? Batzuk, oraindik ere, ni asko, eskarrik asko, altxatzea. Oraindik ere, ni jutena ez ikastetxe askotara, eta badakit oraindik ez dagola erabat zabalduta. Orduan, orain batzuk oraindik ez dituzte hartzen, ez? Odeian, ba, gero esango dugu zergatik, baina odeian eukitzeak informazioa alde batetik gauza onak eukiditzake, eta beste batzuek errezelo handiak dituzte datu guztiak hor jartzean. Batetik, ba, Googleen balima dauzkeu, ba, Google Apps bezalako aplikazioak balima ditugu eskola jarrita publizitaterik gabe eta Googleek guretzat espreski jartzen dituenak, horrekin erraztuko dugu kolaborazioa akta bat betetzean kolaboratiboki, edo ikaslekin partekatzea dokumentuak, edo zuzenketak egitearena, guk aspaldi erabiltzen dugu ikastolan eta unibertsitatean ez, ba, ikaslekin partekatzen duzu dokumentua, zuzenketak egiten dituzu online, edo zentokitatik eskuragarri daukezu, eta gero dena daukagu, ba, gure, edo gure portfolio digitala Google Sites batean egin dezakegu, urte-zurte egiten dugunaren arrastoa nahitazko arrastoa horruz dezakegu, edo klik berarekin eta kontu berarekin blog bat eduki dezakegu gelan, ba, gure lanak eta argitaratzeko. Horri kontatu gabe Google Calendar, kalendarioa edo korreoa eta horrelako kontu guztiak. Orduan Googleek eta odeian lan egitek egin duena da asko erraztu kolaborazio eta lan mota hori. Baina, badago jendea, pentsatzen duena, baina zer ari gara egiten, datu guztiak Googleen esku jartzen ari gara, ematen ari gara klik guztiak dakizki nundik nora gabiltzan, zer egiten dugun, eta bar. Orduan hori, nik utziko izkizuet puntu batzuk hor, hausnarketarako eta gero nahi behin mazue komentatzen ditugu. Baina egia da, gero eta tendentzia, gero eta handiagoa dela, eta orduan, hor gero beste eredu batzuk daude, ikusi dut programan, Flip Classroomarekin ere, norbaitek egin behar dula horrelako aurkezpen bat, ba horrelako ereduek, zeinetan grabatzen ditugun gure bideoak, normalean sarean, YouTube bezalako toki batean jartzen ditugun, eta beste guztien eskura, horiek denak albidetzen dira, ba odeian lan egitearekin, eh? Beste gauza batzuk ere sartzen dira hor, gure hezkuntza, ikaskuntza, irakaskuntza prozesuan. Baina, gero, baita honekin bukatzeko, Google Chromebooks ez dakit ezautzen dezuen, baina da Googleek daukena gailu bat, ja, munduan zehar 3000 eskola baino gehiago ari dira erabiltzen, eta bakar-bakarrik funtzionatzen du odeian. Orduan, bada, horretarako espreski, dauke sistema operatiboik bestelakoek eta horrelako gauzaik. Orduan, tabletak, mugikorrak, horiek ere, aukera ematen dute, albidetzen dute, ba, odeian lan egitearena. Hau pasa egingo dut, ze denak dakizkigu datu pila bat, baina hau ere odeian lan egitea da, datu zarrak dira, baina LinkedIn, Twitterren zenba jende moitzen dan. Zuek moitzen zate horietan? Normalen? Ja, geho eta gehiago. Hasieran, izugarri da zenbat aldatzen jundan zenik ikusten dut. Ikusten dut jutena izanen edo zeintokitara, ez? Urtebeteko kontuan, bi urteko kontuan leheno, Twitter balin bazan, bueno, ba, ia friki batzuen kontua, ba, gaur egun Twitterretik jasotzea informazioa eta eguneratuta egotea, da gauza bat normala. Ikusi da Twitterren inguruan ere, beste badagola programan, beste olako kontutxo bat. Guazen pasatzea, salto ingo dugu, nik jokue proposauko dizuen dekin batea jolastea.
Eta esan nahi dut honekin, bazuek jutea teknologia horiek Horizon Info txosten horrek markatzen dituen joera horiek entzunala ikustea zein dan zuen argazkia, ez? Bai pertsonala eta bai zuen ikastetxekoa. Orduan oraingoz odeian lan egiten duzue, bigarrena, mugikorrak eta mugikorren aplikazioa. Adibidez, datuak die erotzeko modukoak. Abi Research horrek esaten du 70 bilioi nei junitzen zaizkite esateko, datuak, baina 70 bilioi app aplikazio, baino gehiago jetzi direla 2003an. Telefono mugikorretatik, tabletetatik. Beste ikerketa batek esaten du hezkuntzarako aplikazioak iTunesen, bueno, iTuneseko kemandako datuak dira, bigarren jetzienak direla. Ez aisialdia, ez bestelako gauzak. Pentsa zertaz ari garen itzeiten, iTunes bezalako toki batetik, aplikazioak bigarren jetzienak, azkeneko 2013ko apirileko datuak dira, atzokoak esateko, hezkuntzako aplikazioak dira, horrez da ezer azaltzen, baina gehienak dira ume txikiei begirakoak. Horrek ere, ematen du zer pentsatu. Eta Daily Mailek esan artikulu batean adierazten du Erresuma Batuko 10 urtekoen 10, hauleno, bueno, zuek seme alabak guanin bauzkezue, jakingo zue, ia estadistika honetan parte hartzen dezuen, Erresuma Batuko 10 urtekoen 1765 mugikorra zuten 2012 amaieran. 10 urtekin. Nola ikuste zue panorama? Zue kola daukezue baita, gutxi gora bera etxen. Orduan, lehen hori izango zen, pentsa ezin, guain dala gutxi. Mugikorren honetan pixka gainetik esateko, bi joera nagusi ari dira, oizte izango nire telefono ez da? Ze volumena jetxi dio, baina hain izan zuten, bazpare, ez, volumena jetxi eta auket. Bale, esaten nena berror, dema gozin. Bring your own device deitzen dan lehenengori, eta bat implementazioa tabletena, eta hori batez ere, hau tabletekin zer ikusia dauke. Nik mobile learning horretan sartzen ditut bai mugikorrak, tabletak, aplikazioak, pixka mundu osoa, ez? Bring your own device da leheno Mikelek aipatu duen hori. Zuek ikastetxetan, badakizue ze arazoa dagoen ordenagailuekin. Nik adibidez, aurten, konexioa eukideu oso gaizki, eta Euskal Jakintzakoekin lan egiteko, bi klasetatik bat, neuzken portatilak, eta azkenen, ordenagailu gelara bueltan, eta gaizki wifia, beste ez dakizer, bakizar geritzengo deborri buruz. Baina oso zaila da gauza batzuk aurrera eramatea, azpiegiturak ez balin badaude ondo, hori garbi daukeu. Eta bring your own device honek egiten duen aukera puztue da, horretan gutxitu gaztua, eskolen gaztua, eta utzi bakoitzari, beak etxen daukena ekartzen, izan liteke tableta bat, izan liteke eramangarri bat, edo izan liteke mugikorra, eta erabili bakoitzak aldez aurretik ezagutzen duen tramankuloa, izan dadila dena. Horrek gutxitu egiten ditu gaztuak, eta albidetzen du, izatekotan, azpiegituretan eta bestelakoetan, gehiago, arreta gehiago ipintzen. Bat hori asko zabaltzen ari da, baita enpresetan. Enpresetan ere, guain ja, bakarri falta da lania jun, eta gaina trastea eraman, eta gaina ez dakizer, baina bai, ematen du, produktiboa dela, edo gehiago lan egiten dela, nola odeian lan egiten degunia beti, baina gure tramankuloarekin juten gara lanera, ez? Bat hori da, bitarten, horrelako ekimenen bat, baita munduan zehar oso zabalduta dauna, eta da, unibertsitateek, ikastetxek eta barri egiten dute akordioa Apple-ekin adibidez, hartzen dituzte, jasotzen dituzte tablet pila bat, ezakit ikusiko zenuten, entzungo zenuten, doain tabletak, eta gero horiek bat hori da, bakoitzari bat ematea. Tauke olako terminoik ez tauke misterio handi gehiago. Eta ordu honek ere albidetzen du, arazoa duten jendearekin ez taukean gaiuak denentzako iristearena, ez? Baina, honek ere badauke bere trukilloa, zezuk ezkontzen mani batzea kompainia handi batekin, baina, da, ia, zeitun urertuko duzue, guri zenbat kostatu zaigu Word-etik pasatzea beste sistema batzetara, edo software librera, edo bestelako nabigatzaile aldatzea eta dena. Zergatik da, txikitatik zegoenetik ordenagailua, oitu ginelako zerbaitetara. Ordu nahu ere,
Mikelek eta oso kontuan eduki beharko dute, zer aukeratzen duten. Ze ezkontzen bali magia denak apelekin, esan nahi du, ume horiek gero ateratzen direnean eskoletatik, apeleko produktua kontsumitzen jarraituko dutela. Googleekin gauza bea, eta erdi ezkonduta gareia denak. Eta esan nahi du, hortiken aurrera, ez dakizer. Orduan software librea, ordaude bestelako, kontu batzuk, ez dienak hain goxoki gozoak batzuetan, pixka geixo kostatzen batzuetan, beste batzuetan, ez, baino, zue dakizue, navigatzaile aldatzen deunen, batzuetan ez taula ikonoa toki beren eta erotu egiten gala eta horrelako kontuak, ez? Hori ere kontuan eduki beharrekoa. Baina, bueno, badaude implikazio asko erabakiak hartzen direnean. Hemen, negozio badauna izugarrien, nahi balima zuen negozion baten sartu, aplikazioak diseinatzen zaitezkete mugikorretarako. Ze, izugarrizko negozioa dago, eta da negozioetako bat gehien edatzen ari dana, ez da? Hezkuntzarako etengabe ari dira ateratzen aplikazioak, zailtasunak dituenak iztegia ikasteko, modu oso ludikoan hori jasotzeko, edo asteko egunak, edo abestiak, edo hizkuntzak, edo bueno, mundu badago horren atzean. Multiplataforma izaten dira aplikazioiek, hau da nik zabaltzen den nire iPadean, baino gero mugikorrean jarraitu egiten dut horrekin, ze sinkronizatuta dago, edo etxeko mai gaineko ordenagailuan, edo portatilean, eta bar. Edo nondik sar naiteke, eta gero hauek, lehen Mikel entzun dio da bezala ere, balio dute gure ikasketa ingurune pertsonalizatua sortzeko, baino horretaz ple horri buruz puntu oso bat hitz egingo dugu. Orduan honekin, zei da jendea egiten eskolatan? Hau, pentsatu, zei zate zuek egiten zuen eskolatan honekin? Zerbait sartu da, ze hemen nidakiala ia eskola guztietan oso urruti gaude. Hemendik ze dauzkagu, nik behintzat, guk ikastolan dauzkagu debekatuta. Zuek nola? Debekatuta daude? Ba, pentsau zertaz egiten hitz egiten. Eta hau da, tendentzia horizon informek markatzen duena mundu mailan, 12 hilabete hauetan, osea, eta guk dauzkagu, hori bildurra handia daukagu irakasleok, hasieran, hau ere evoluzio baten barruan joan behar dauke, kompetentzia digitalak lortu ala bai ikaslek eta bai irakasleok, ze askotan nahiko inkompetente digitalak, edo analfabeto digitalak, edo deitu nahi dezuen izen horrorosoarekin, baina errealitate bera da, ezta? Askotan ez jakintasuna daukagu haulakoekin. Orduan, zer ari da jendea egiten hauekin toki askotan? Zertarako erabiltzen dira mugikorrak eta tabletak, bideoak ikusteko, bideoak grabatzeko, bideokonferentziak egiteko, liburu digitalak irakurtzeko, kontsumitzeko, apunteak hartzeko, sare sozialetan gauzak partekatzeko, zereginen zerrendak kudeatzeko, ordutegiak, burumapak sortzeko, lanetarako dokumentazioa jasotzeko, hau da, irtera batean argazkiak egin, audioa grabatu, animalienak, bestea, gero lan bat egin alizateko, musika sortzeko, historioa kontatzeko, hori errealitate bada. Eta hori erabildaiteke, hori dena. Eta gu aigia, normalen, beste alde batea begiratzen ez, baizik pasiboki ez aktiboki erresistentzia jartzen honi. Bai, aktiboki, erabat aktibo. Bildurrak dauzkagu, logikoa da izan liteken bezala, ez? Honekin, milaka kontu daude unibertsitate ezberdinetan, hezkuntza eskola ezberdinetan, adibidez bat Kentakin, ari dira egiten biodori, bring your own device, eta gaina arrakasta handikin programa piloto batzuk egin zituzten 2000 aurreko bi urtetan, eta orduan ikerketa bat egin ondoren, erabaki dute DBH-ko eskola guztietara sistema hori eramatera. Dala, bakoitzak eraman dezala bere gailua, eta orduan ikerketa horrek dio, kompetentzia digitalen hobekuntza lortzen dela, kolaborazioa areagotu egiten dela, komunikazioa betu, ikasle motivazioa igo, horrelako kontuak. Bueno, venga, guazen salto egitea. Bueno, bigarren puntu hortan zemu zaudetezuek? Hirugarrena. Normala dan bezala, gu hirugarren irakasleok hirugarren puntu hontan, datoen analizian pixkatu urrun gaude, baina oso interesgarria da. Ze honek, ikasketa gero eta digitalizatuagoa izan, erresagoa da datuen
Da, badago espresio bat edo ingles ez dana, one size fits all, denak neurri berekoak edo hori. Gure ikasleako entxe bertan, die, denak todo kabe. Todo kabe. Hau da, gu, jutenga klasera, denantzako ematen dugu azalpen berdine, eta izan bat, kostaren zaiona asko ez gehiago, beste azkarrago izan, beste ezakizer, denak abitzen dira batean. Hori errealitate bada, gu badakigu zenba kostatzen den klasen egonda, ba, berriz nahi bali madegu azaldu norbaitik ez dulako ulertu, ba, lehenengon ulertu duna aspertu egiten da. Eta bitarten egongo da beste norbait, hirugarren aldin edo laugarren aldin entzun da ere, ez dana aklarauko. Orduan, asko kostatzen zaigu dibertsitate horri erantzuna ematea, ezta? Datuen analiseak eginda daude edo, hasi dira egiten hezkuntzan, ba, gero hortiken ateratzeko ondorioak, eta batez ere aukera emateko, ba, detektatzeko, zeitun, zein da bilen, zein dauzken arazoak ulermenean eta bar, eta gero detektatu ondoren, ba, emateko ariketa ekstrak edo bestelako bideak edo ez dakizer. Imaginatu, guk eukiko, hasi dira, guk badauzkeu eukitzea horrelako gauzak, ze adibidez, bueno, honekin ere ikasteko patroiak eta analizatzen dira, hemen, ekimen ezberdinak jartzea tio adibideako bete ulertzeko eta hori, baina abe estatu batuetan, ari dira datu eskola publikoetako datuekin, ari dira olako datu analizi publiko bat egiten, zeinetan ikus daiteken, ba, zenba pasatzen duten, kurtso zenba, nola, bueno, estadistika guztiak modu garden batean ematen dira publikora. Eta daude horrelako aplikazioak, adibidez ez dakit asko, ari da sartzen, eta oso ezagunak dira Khan Akademiko matematikako bideoak, orain ja ez dira matematika bakarrik, fizika eta bar. Ezautzen duzu horri, bakizu ezertaz hain naizen hitz egiten, Khan Akademi da repositorio bat izugarrizkoa, bideo batez ere oso ezaguna egindana matematikako bideoengatik. Eta orduan orain, zuk kontua doain egiten duzu, matematikako irakaslentza da pasada bat. Nik iztonpena ematen dit, ez egote hizkuntzetarako. Matematikan, lortzen dute bideoak dauzkate inglesez, gero subtitulatu daitezkenak edo erabili inglesen bertan, nahi bali madeu hezkuntza pixka orokorragoa ere lortu, eta gero ematen dizuna da, zure ikasleen ibilbidea prestatzen duzu bideoekin, zuk egiten duzu irakasle kontua, ikasle horiek zure kontura egokitzen dira, eta ikus ditzakezu, bideoien analitika guztia ikus dezakezu. Zenbat egin duten, non faiatu duten, zer egin duten, zenbat saiakera, nun ataskatu diren, eta abar. Horrek ematen du askoz ere argazki, errealistagoa klase batena. Guk hori beti egiten dugu, eta beti izan dugu, egin izan dugu, ez? Ba, observazio bidez batzuetan, joan egiten zaigu, ez gara makinak, eta nahi adidez, ni asko despistatzen naiz, horrela klaseen, ba, bata beste ez dakizer, enaiz zain jaioa hori detektatzeko, eta horrelako gauza batek ematen dizu aukera, eta ematen ditu lengunen txostenak ikusten egon itzen, eta ematen ditu erabat denetik. Gero daude aplikazioak Always Prepped hori bezala, Khan Akademi eta beste hainbat gune berdin eskaintzen dutenak, denak bateratzen dituenak, zeka honik ikasle bezala, ibiltzen bali manaiz toki baten, gero beste irakasle batekin, ibiltzen naiz beste toki baten, beste irakasle batekin, beste baten, nire datu orokorrak biltzea zaila izango da. Bitarte noain hasi dira pixka bat hori egiten, ez? Bideratzen, ba, toki ezberdinak, plataforma ezberdinak, baino datu analitika bat ikasle pertsona bakoitzeko. Bueno, datu analizien zen zaudete? Ez, ez? Beste larritxuta egongo nintzen, eh? Baino, normala dan bezala. Hau bai, nahi hau bai irutzen zait denon eskura daula, eta hau bai egin da, hemen ez da behar ez, teknologia, ez ezer, hemen behar dena da, borondatea. Beste tendentzia, joera bat, asko nabarmentzen nahi dana, eta seriotasunez orain errekonozimendu bat izaten ari dana da, eduki irekiak. Orduan, denok dakigu, teknologiek aldatu egin dutela informazioa kontsumitzeko modua. Dena dago eskura. Dena dago, hortxe klik batera, baina eskura dagoen guztia librea da eta irekia da eta erabildezakegu. Zuetako zeintzuek iken dezue, bueno, ez altxau besoa, ja, bestela den baguztin hor, baina zenbatek ezautzen dituzue Creative Commons lizentziak, zenbatek dakizue lan bat egiteko, aurkezpen bat egiteko, ikaslei begira, zein irudi erabil dezakezuen edo ez, eta are gehiago,
zenbaitek eskatzen diezue ikaslei, beraiek egin behar dutenen lan bat, irudiak eta musika, badibidez, kentzazpina ezin dutela hartu, edo ez dakit zeinena irudi bat, naiz eta interneten egon, ezin dutela hartu. Hori erakusten dugu eskoletan? Orduan, importantea, Creative Commons lizentzia, naiz hasiko azaltzen, eh? Baina importantea denak hau bai jakin gure kompetentzia edo gaitasun digitalen barne, gero esango izkizuet zein izango litzateken jaera bat desanimatzeko edo animatzeko, eh? Bitakon bat. Baina bai oso importantea hauek ezautzea, ez? Ikusten deunen internet zerbait, interneten zerbait esatea, ba hau erabil daiteke, hau erabil daiteke eta bakarrik ikusteko ez gaina moldatu dezaket edukia. Nik askotan hartzen ditut besteen PowerPointak edo aurkezpenak, eta nik erabiltzen ditut, zertarako, ikusten dutelako bere lizentzia zein dan, eta lizentzia balin baduke erabildaitekela eta berrerabildaitekela, banik inglesez balin badago euskerara itzuliten dut, infografia asko itzultzen ditut, eta horrelako kontuak iruditzen zaizkianak irakaslei tzat interesgarriak izan litezkenak. Baina, klaro, hau kultura baten barruan doa, eta zuek askotan jungo zineten slideshare bezalako tokietara topatu aurkezpen oso interesgarriak. Balin baukezue, agian copyrighta dauke ez gia fijatu. Agian erabil dezaket eta jetxi dezaket eta gaina moldatu. Askotan egiten dugu, inungo lizentziari gabe edo ikusi gabe balio duen edo ez. Baina importantena izango litzateke ez horretan gehitzea bakarrik. Nik ikusten mani bade beste zerbait, haidez, zenba jende, bosgarren mailan ibiliko da ematen gauza bea aldameneko zentron bezala, eta bestea pixkat urrutixio eta ez dakizer. Euskal Herri osoan zenba jende ongo da iten denboa guzti, etengabe gauza bea. Baina hola, batek eginda, konpartituko balu, gero beste horrek beste zerbait egin dezake, eta beste batek beste zerbait. Orduan, hau oso, oso puntu importantea da. Eta hemen bai ez daulaitzakik teknologia ez dakizer. Bai askotan ematen digula lotxa, arazo ez da ez teula konpartitu nahi, arazo izaten da normalen lotxa ematen digula esatea, jo, baina nik zein behar den ere aurkezpen bat sarean jarrita edo nork ikusteko, ez da hain ondo edo bildurra edo lotxa edo horrelako zerbait ez. Orduan, kontuan euki behar deu, gu bezalako profesionalek sortutako edukiak direla, ze askotan ere esaten da, baina hor dauden edukiak, zerabilgarriak, baina ondo daude, gaizki daude, hombre, horrek ere eramaten gaitu gure beste kompetentzia batzuk hobetzera, irakasle bezala, izango litzateke informazioa bilatzearena, balioestearena, ikustea ia informazio iturriak egokiak diran ala ez, eta gero hortik aurrea berrerabiltzearena edo moldatzearena. Honen inguruan denetik dau. Norbait interesatzen bazaio, galdetu lasai gero. Baina, dauzkezue, adidez, dau tendentzi bat oso nabarmena, testu liburuak sarean eta irekian jartzekoak estatu batuetan eta bar. Eta orduan imaginatu ze aldaketa suposa dezaken horrek hezkuntzan. Izugarrie. Eta baino Polonian ere bai, eta pixkanaka ari dira aldaketa horiek ematen. Testu liburu normalak, ofizialak, erabiltzen ditugunak, testu liburu digitalak, multimedia baliabidekin eta bar, eta hor daude repositorioak eta erabiltzeko. Pena dana, guk hizkuntzagatik eta hori askotan ezin ditugula bestenak erabili, baina bestela posible izango genuke, eta gure kurrikulumeko standarrak agian ez dira berdinak estatu batuetan, baina, bueno, idea oso importantea iruditzen zait hori. Gero, berriz ere Flip Classroom eredu horretara bueltatuz, Flip Classroom da klasearen iraultzea edo, hau da, etxean ikusi irakaslearen txapa bideo baten grabatuta edo, azalpena ikusi etxean, eta behen bi aldiz, hiru aldiz ikasleak bere kaxea ikus dezala hori. Eta gero, klasean, benetan pasadenbora, ez azalpenak ematen, baizik lana egiten ikaslekin, eta bakoitzari laguntzen, eta hori izango itzateke Flip Classroom horren idean, asko dago hitz egiteko, gero zer egin ziteken edaz, baina horrek ere eraman du eduki irekietara, irakasle grabatzen ditugu bideoak askotan, hor jartzen dira sarean, denon eskura, eta bar. Eta horrela bezala daude ekimen mordo-mordo bat. Gero, adibidez, ez balin bat zaudete honekin, ez baizu ez zautzen oso ondo, aholkatzen dizuet, bai ikaslekin eta bai zuek, lanak egiterakoan, searchcreativecommons.org horretara sartuta, bilatzaile badaukezue, eta hor daude, bueno, Creative Commons lizentziakin irudiak, musika, denetik. Hor nahi bazue bilatu, baina hori bezala daude toki asko.
Según eduki irekietan, konpartitzen dituzue? Zuen eskola konpartitzen ditu? Nik konpartitzen ditut, egin hori. Vale, venga, guazen aurrea. Salto. Bueno, el labur-labur, zezakin nola noan denborarekin da hori, zuka bisa hue, hola, Joseba, nola mar minutu edo geratzen zezkianen. Hola. Vale. Ba, hola, pixka galderakin eta azteko, txapa izan ordez. Ordu, nor daukezue, gamification edo jokoen mekanika, gamification hori beste tendentzia nabarmen bada, bai unibertsitatean agian gehiago lehen hezkuntzan baino, eta izango itzateke, jokoen mekanikak arlo guztietara eramatera, baita hezkuntzara. Eta ordun bihurtzen dira aktibitateak erronka, superatu beharreko zerbait eta errekonozimentoa egiten da. Ba, ikasle batek lortzen duen ataza bat ondo burutzea, ba, holako batxe sistema bat lortzen du. Hau da, kopa bat, sari bat, edo muñekito bat esan ez zerbait, edo insignia bat, edo horrelako zerbait. Sare sozialetan parteka dezake, hau asko etortzen ari da horrelako zerbait. Eta oso motibagarria da ikasleentzat, eta ikusten da, ba, bakoitzak lortu ala, hortxe jartzen zaizkio. Eta ikerketa batzuen baitan, gamification honek pentsamendu kritikoa, sormena, taldelana bultzatzen ditu. Adibide batzuk aipatzearen, Madrideko Business School horretan, jokatzen dute, ekonomiako klasetan izatea lehen ministroa baino Inglaterrakoa. Eta orduan, han jokue da beste buru batzuekin, beste estatutako buru importantenetakokin, itzegitea, adostea gauzak, ekonomiari buruz itzegitea, eta erabakiak hartzea. Eta gero amaieran, ematen dizu esari, edo lortzezu, bueno, bakizu, jokoen dinamikarekin. Eta San Edward University in Texasen ere, olako Global Social Problems Local Action horretan, egiten ari dira olako gozak oso baita taldekalan egiten, erabakiak hartzen, eta orduan ikuspegi globala hartuz, arazo globalak hartuz, baina gero ikuspegi lokalak eta gauzei arazo emateko. Goazen aurrea eta plearen inguruan personal learning environment edo deitzen da hau ere, aurreko urteetan ere aurten ez da azaltzen, baina aurreko urtean azaltzen da kontzeptu bat nahi oso interesgarria irutzen zaidana, ikasteko ingurune pertsonalizatua, agian hau ezaguntzegoa egingo zaizue, bai, izango itzateke ikasketa prozesua bideratzeko modu bat. Nik ikasten dut nahi detena. Ja ez dauket jumearrik beste inoa, ikasten dut sarean dago dena, nik jartzen ditun nire helburuak, baina horretarako interesgarria da eukitzea horrelako orden bat, ze bestela web 2.0 mundu zoroan galtzeko arriskoa daukezu. Pixka bat ple hori izango itzateke baita konstientzia hartzea, ze informazio iturriak dituzun, ze baliabideak erabiltzen dituzun, gero baita kapazitatea ukitzeko informazioa bilatu, gorde, informazioa eraldatzeko, nik bloga dauket, Moodleko ikastaroa dauket, eta batez ere nire ustez, punturik importantena izango itzateke, PLN-a edo sarea harremanak jendea ez, hemen adibidez, sarea egiten aizeate, jendea ezagutzen aizeate, eta horrek lagundu egingo dizu ez da, beste edozen gauza proiektu aurrera eramaten, hori bea, sarean egin diteke modu oso esanguratsu batean. Plearen inguruan egon iteke orduak eta orduak, eta bazpare, salto ingo dut urrengora, eta bukatzeko, izango ditzateke, hor azken, ikusten dienak pixka bat urrutiriesiago, irude impresorarena, eta horrelako kontuak, ez da? Irude impresorarena aspalditik sartutako kontu bada, 2004an ere ja saltzen zan, baina guain, aurten egondan ebodadean, 2002an izan da, asko ez merkegoa jarri dala, orduan eskola batek, eros dezake, agian, ez? Eta zertarako, adibidez gero dago lotuta, Thingiverse bezalako diseinu digitalen errepositorioak, jendeak egiten ditu bere diseinuak open irekian jarri, eta orduan besteok erabilditzakegu gauzak imprimatzeko. Irude impresora da, imprimatu beharren papera, objektua imprimatzen da, ez da? Orduan, hau egiten ari dira kontu askotan, adibidez, Minnesotako ikasleak, proiektu baten martera jun behar dute, diseinatu behar dute marterako bidaia, eta beraien olako azkenen gaiurra proiektuarena da, diseinatzea koete bat, eta impresora bidez, imprimatzea. Orduan, imaginatu, ze gaitasunak behar dituen, benetako koetea diseinatzeko ikusteko funtzionatzen duen. Medikuntzan erabiltzen ari dira, atalak, gorputz atalak egiteko. Hola, eh? Así como suena.
kimikako ikasleak proteinak eta museoak adibidez, artelanak eta fosilak eta imprimatzeko. Eta horrek, imaginatu ze kapazitateak eskatzen dituen, ez? Diseinatzearena, ez? Blumen taxonomian egongo litzateke gailurrean, ez da, krear horretan. Bueno, eta beste bat da laborategi virtualak, garbi dago, gure ikusten bali baditugu gure eskoletako laborategiak ikaslek bakarrik behin egin dezakete esperimentu bat, ba garestia dalako, behar dalako materiala eta bar, eta bitarte nolako laborategi virtualetan egin dezakete behin eta berriz, arriskuri gabe, ezer estanda egingo, ezer eta merkeagoa da eta bar, Eta hemen ere esperientzia interesgarria daude. Baina bueno, goazen bukasa errepaso hoiek dira gutxi gora bera, nabarmentzen ari diran joerak. Eta denetan noski, eta hemen naiz eta teknologiari buruz hitz egin dugun, horren atzean dago, metodologia aldaketa bat, ikasleak sortzen jartzea, ikasleak partekatzen jartzea, ikasleak, imaginatu horrek pedagogikoki, ze aukerak ematen dituen, ez? Gutxi gora bera indezu zuen egoeraren erretratua, nun zaudeten? Eta ikastetxena, ze gaina, honea etorri zeatenak izango zeate labanzadilla, ez? Ordu, nitzeiten aina ez justu, ba, segurona, oso implikauta zaudeten entzat, horregatik etorri zeate jardunaldi hontara. Ordu, bukatzeko nik bai, eta gero ja galderakin nebazten gea, buelta bat emateko. Irakasleok ez gea makinak, ezin deudena egin. Ezin gehon eguneratu, guain agenda hogeita bat dala, guain ezak izer dala, guain bestea dala, guain dena espero dute gugandik. Eta askotan, ba, dauzkeun orduk, eta oso bonondate hona dauke, baina askotan ez gehiristen. Orduan, ze gertatu da askotan, eta hau pixka kritika da, baina gero baita ingo diot honen kritikari baita. Baliabideak jarri zaizkigu formazioaren aurretik, zema zuetako zema dauzkezue, Eskola 2.0 koordenagailuak erabili ez dienak behar bezala. Bai, ez direnak, garbi-garbi. Nik unibertsitateko ikasleak praktikatara joaten dienean, esaten die, fijau zaitezte zertarako erabiltzen dituzten. Hortxe daude. Bueno, hoi bat. Baina horrekin batea, baina zergatik, eman zaigu formazioa, edo etxoin behar dugu, lehen esaten zuna Mikelek, etxoin behar dugu formazioa matarena, edo gu jun behar gea, gure noiz, nola, pentsatzeko, eh? Laguntza badaukegu hori den aurrea emateko, beste puntu bat, gure argazkia urruti balin badago, batzuetan gure arazoa da, askotan. Gurea irakasleon, pasibotasuna balin bada, tira, baina gaina erresistentzia aktiboa balin bada, se acabó. Osea, bat egiten du, baina ni gaina jarriko diot, oztopo jarriko izkiot, ez egiteko gehiegi, ze bestela ni gehitzen naiz oso nabarmen. Hori, bakizu ezertaz hain naizen, ez? Ba, orduan, baina beste gauza bat, nola gare gure kompetentzia digitaletan? Eta ikasleenak, zer ba hori? Leno Mikelek esan du, hori dena pentsatzen aigeala. Ia sartzen dut paketen esan nahi dut denok bezala, eh? Baina oraingoz, desde luego, ni asko ibili naiz umekin baita, segurtasuna internet eta horrelako kontuetan, eta guain dela gutxi gogoan dauket eskola baten, esaten zila, behatzi urtekok, denak 20, ba nere arreba amabi urtekoa, dutxatik ateratzakon argazki jarri zula, eta esaten nion, baina badaki zaidan inen argazkiarekin, ez baina jarrita dauke bakarrik bere lagunek ikus dezaketela eta deskargatu. Baina badaki zu hori pantailazo bat eginda, edo zen gauza biztaratzen da pantailan gorde dezakezula, eta bai, ai, ba, korrika esango apureuta juntzan, bosgarren maiako umea. Umeek normalen, edo gure ikasleek, edo horrak, edo txekitatik, ondo erakusten mazaie da tabakoarena, bezala, gero honditan ingo dute erretzaileak izango dira, baina txikitan ze bronka botatzen dizkieten gurasoi, ez, erretzeagatik edo erreziklatzeagatik edo oso eskerronekoak dira txikitan, orduan hori aprobetsatu beharko genuke. Hemen, jau bukatzeko ez noa denak esatea, baina hor irakasle batek, nik asko jarraitzen deten bat, karbak bat, Twitter bidez jasotzen den nik beti etengabe informazioa beste asko bezala hemen, eta da, intzun olako galdeketa bat, gero nik euskerara pasatu nuen eta gaztelaniaz ere badago, eta egin nuen, toki guztietan, horrelako
galdeketa bat, ez? Eta hemen aipatzen ditu 33 kompetentzia digital irakasle guztiok izan beharko genituzkenak, baina normal, osea, beste hola, ez hauek normal eta gaina guain ja okurritzen zaizkit beste batzu gehitzeko, hau jarri nunetik onea edo ba irakurri batzuk. Zauket esan barrik, ez? Edo hemen, gaiu mugikorrak erabili, ikasle gaztentza seguruen diren guneak identifikatu, modu egokian denbora kudeatzeko tresnak, oharra hartzeko tresna web horrietan partekatu, postin modiko online oharrak, talde mezularitza, bideotxatak egin, hau bideotutorialak sortu. Zer muntza bete? Ondo, ez? Bueno. ba, nik alare eta ja honekin bukatzen dut, azken teknologia asko itzein dut, baina gustauko litzaidake eta hau da ikasblogakeko iazko Josu Garronen argazkia ikusi detena hor blogean, esango nuke gehiena gustatzen zaidana da teknologiak ematen duen potentzialidade hori, eta da sarean konpartitzarena. Eta hori bai da mundu bat oraindik asko esploratzeko daukeuna, ez denok denongandik ikastearena, konpartitzearena eta hori dena, eta ni horrekin gehitzen naiz, ez? Ba, pertsonak eta sareak eta horrekin guztiarekin. Eta guain, ba, nahi bali maze galderak, ba, oso guzta erantzungo izkizuet. Eskerrik asko, Josi. Venga, bota. Demora pixka bat dauko la kafea aurretik edo. Ez daki badaun kafea, eh? Baina? Kafea. Bal. Ez dau kafea? Baina... Ah, ah. Ah, bale, bale, ez dau kafea, las. Uste un kafeko tartea zeola. Bale. Ah, guain, zuzenen? Ah, uste un tartea zeola, bale, bale. Zuzenen esperientzia. Bale, bai, ez da. Ez bali madau. Ez dago galderari, beraz? Bueno, ba... Horti da bilitxaso, mikrofonoa gaz. Bale, ba, beste barik, eskerrak eman Maite Goñiri, bere aurkezpenagatik, eta jarraian, esperientzien aurkezpenagatik.